Y para lo que vengo de vueltan, nahi honetan kursarekin zera horrekin, nutxi genuen almoharabideak gure kontra egiten hasi zirela, eta azkenengo mementuan bai Gaztela, bai Frantzia guralde gehitu zala. Hori azken momentuko poza izan zan. Orduan hor dago Frantzia bere tropak bidaltzen, edo supusatzen da bidaltzen dabiltzala tropak. Baina bitartean nik hemen soldadu batzuk batu nahian nabil. Horaik egin dezaket holan, eta orain egiten dut holan, eta beste 100 soldadu gehiago ditugu. Hemen bitartean, lurraldea konkistatu egiten duen bitartean, bera... behitu itxasontziz bidaliko dizkigu. Harinago da eta. Mi dulce fortuna, la conocieron el bastardo que tuvo con alguna puta. ¡Hala, qué maja! ¡Qué majo! Ja, adarra jartzen eta guzti. En fin, hortik dator Frantzia bere armadarekin. Ja hemen 2800 eta Frantziak ez dakizien bat lopa dakarren. 4.000 guztu natzen zizkio, diferentzia gero eta txikiago, hor dakar bere armada Frantzia. 3.000 soldadu gehituko ditugu, saietuko gara gehitzen gure armada honetara. Tener una hija. Oh, honeka. Gaixori jauzi da, bueno, kizu, umea izan desei pronto, zutan, gu dauetako esterrezagaz. Sajonia. Osea, aritea baino gehiago ez dakit non demontra geratzen diren. Sens... Demetrias... Fuerte... Gemelo... Vale, hau da ber gemeloa. Burgo... Borgoña... Borgoñakoarekin. Ez, kenduko badite zera, hori ez. Frantzia. Vale, Frantziako seme batekin. Un cœur de la France. Hombre, por favor. Bala, ama 6.000 eta orain. En kontra ama 6.000 soldaduekin. Hau izango da kriston burruka epikoa, Ama 6.000 soldadu, oza, 30.000, 31.000 soldadu burrukan, txo. Madre mia. Amora bideen paliza padrea, mantenari gaude. Taska, venga, fumba, fimba. Vale, orain, hauek amaituko ditugu akatzen, Granada doaztela, bai. Terroi askatuko ditugu, hemengokoak. Kriston paradiz, osea, behitu zemate ban digun, eta hori hauek okupatuta daudela. Hemen askatuko ditugula. No, fuera. Alanda ere, pio bat baja izan ditugu, ez, 6.000 soldadu baja, ez pentsa... Gutxi diren, gatxera hundira, baina alanda ere... Doazte, mala gara. Amaituko ditugu akatzen. Eta holan jartitik kendu egiten ditugu. Fuera. Hostia, besta 1.000 soldadu frantziarenak. Venga! Frantzia kriston armada daukat, hau ez dut jarri, bale. Hemen isla, bai. Venga. Ondo doala lan eta. Goazen lurralde askatzera, eta gero saiatuko gara... Bukatzen, gainera, ja kriston armada
potenteena kendu diogu, orduan ja behin hori amaituta, eta ja Frantzia zuzenen egiten dugu gure lana. Mila esker Frantzia jauna, joango gara Granadara. Eta jolan gainera behartzen badugu, guretzako kriston fama eta abar. Eta fama hori ondo egingo gaitu. Cosa es justa, por favor, acepte mi oferta, bai. Ah, justo hilda erregea, que putada. Batzuetan nolakoak gertatzen dira, justo hil egiten da erregea eta... No, sin más. Saiatzen dira berriz. Hala, armada katzera. Armada katze askoz ere hobeagoa da. Egia esan da. Ona. Ona. Txe, nola goa? Nola goa? Txo. Nola goa? Nola goa, i. Vale, ongi. Nola goa, i. Ongi. Granadara etxuliko gara. Armada, lurrak bere ganatzera. Vale, superposik ditugu danak, gurekin. Eta azkenean, hau pizkenaka posten doa. Hori, ona da. Ona da, holan gudetan eta bar errezago izango dugu. Ja, eske fama ona deko gurentxe bertan. Kontrata talde ditugu. Templarioak hartuko dizkiagu. Ez dute itxasontxeak ez da? Ez dukate flota, bale, ongi. Gainera ez dute, templarioak mantentzea ez dute zer kostate. Osa hori guretzako primeran. Eta gainera lagunduko digute asaltoetan eta bar kriston laguntzen emango digute. Orduan inoiz baino beto. Inoiz baino beto. Toste templarioak. Ja, erazita daukagu, baina horien laguntzarekin eta hauek ja katzen lortzen baitugu, hobeto. Neko 98an. Vale, eskondu daiteke, aurrera. Ongi. Eskonduta gure semea, gure semea kompromitua. Post, eta honek, bost. Bortz urte. Beitu 10.000. Eta botako gara, eskatxo baten. Geldi. Ja, nahikotxo... Baja nahikotxo izan ditugula ja hor. Neko 91an irabazten. Nahingo dugu nahi aprotxatuz ez dutela diruak kostaten. Hau bez. Txesontxeak fuera. Bai, eta behin, hauek ona. Zuten ez dirurik kostatzen mantentzea soldadu hauek. Bai, saiatzen aragoiko soldaduen kontra joaten. 1.100, 1.500 kontra. Eta aragoi irabaziko da, bargi eta garbi. Ongi irabazten du aragoi, saiatuko gara hor bertan sartzen, ez, solan izango du gure laguntza. Eta ia irabazita. Vale, listo. Venga, ale. Listo. Listo. Fuera, eta fuera.
Hau da bakarra gurekin azerre dagoena. Paritxo bat bidaliko diogu. Kenduko dugu zor dugun dirua baita be. Ja da, holan, bide batez dirua dugunez. Kenduko diagu. Eta... Investigazioaren bat edo, ez ezta, na. Vale. Ba, momentu sortxe. Eta norena da. Beste batena, sin más. Vale, vale. Esto salbadak bizkate rekuperatu behar da dekogu. Baina, bueno. Ostia. Tolosako erreborta bat. Vale, ongi etorri zaigu diru hori kentzea hauei, Orain hauek pizka bat matxinadak igual edo eta... Bai, ikusten. Matxinadak izaten ari dira eta orain gero ja horren ostean guretzako errezago, haien kontra sartzeko. Orduan hori interesatu egiten zaigu. Campo de entrenamiento modernizando. Escalación de nivel 3. Mira, hobekuntzak egin aldiren hobekuntzak. Nivel 2. Es fuerte. Batería ligera plus 50, cross plus 50. Zona de entrenamiento, establos. Seion leba bakarrik. Joder, gutxi. Hauek pizkaneko gero denborarekin hobetzea ondo dago. Baina, bueno. Eta hau da azerre, gurekin azerre dagoen tipo bakarla, osea... Podcast Snendiak... No sé una opinión sobre ti. Título usurpado, soberano, reino corto... Puesto feudal... Historia de la corona... En fin... Hainbat eta hainbat gauza. Lakoak batzutan, flipago egiten nau, baina bueno, a ver, Eskat, tropak, erlekuperatu behar ditugunez, aguanto behar gara. Momentuz, epa, hortik nola atera da. Torio paritxo bat eta isilik egon, Eroan hor da. Agar. El viejo ha nacido del príncipe Martín de Navarra. Ongi. Ongi. Osea, hau ja seme... Hau da hau? Hau? Hau. Vale, hau da. Ez hau da... Honek edo da hemengoa, vale. Vale. Burgos, Leoi gurekin Gaztela eta Aragoi. Burgo eta Mar. Ambicioso. Cínico contra fanático, pretendiente al título.
Vale, oso aguantatu behar gara pizkatxo bat. Zerre dago gurekin, eta hori ez da ona. Prestijoa dekogu bai, egia da. Fama ona dekogula. Azmerge. Tu sobrino. Ah, vale, menos mal. Uf, semeak ez ditut nahi. Naiz eta puta da gulatoreko delako. Hau matxinatu indigira. Ongi, matxinatzea. Gu bitartean. Esto al príncipe alcalde de Fortune. Es más, le odio. Joder. Bueno, va... Kargotik kendu, pikutala bidali, eta bar. Azken finean... Gure semea, azken finean garrantzitzen da gure semea gira. Zenbat denbora dara mogu hemen. Nada más minuto hendik gure gogu pizkatxo bat. Vale. Ez tekin nondik sartu ja. Hau konkistatzen dugu litzateke. Ez da oso... Notuko gunduke hau. Bizkaia eskatzea behon dugu litzateke. Toledo. Bueno, Bizkaian Toledo baino gehiago. Espina soldadu ditu guk... Sorry, lau mila sortzireun, eskaz. Hemen larletxo bat bakarri da, baina bueno. Hegoaldea eta gero pentsatuko dugu aurrerago Bizkaia eskatzea. Bizkaia eta iparraldea. Denbora, hemen beste errebolta bat izaten edo. Frantzia, erreboltekin da gile. Eta hori, Abria, hemen beste batzen atzo bat, hemen ja pizkanaka Italia deseiten ari da, hemen dik ja. Sakon imperioa alde honetatik. Eta hemen Rusia nabil Fatimiz hau kriston Gaztela lurra, Gaztela guda deklaratu nau. Horregatik, benetan. Egura dela eta, a ver, 8.000 soldadu ditu, bale, botako digu laguntza lehenik eta behin. Ez dut uste onartuko duenik, baina, bueno. Kriston soldadezko dekogu. Banekien eu, bale, txo, hemendik. Hau puta bat izan dala. Nigotu hor ditugu tropak. Baina gaztela erir bazte diogu ja, la hostia izango da. Tamen ona. Ona. Eta Aragoi ere nire kontra. ¿Pero qué me cuentas? Ni doleko azalera, txo. Zergatik Aragoi agertzen zait. Me cago en la puta. Eta ni batzutan tipo guzti hauena ez dut ulertzen. Etuko gara alik eta beren egiten irabazteko. Lehenik eta bain Gaztelako armada matxakatuko dugu. Gukaiek baino hainbat soldadu. Eta Bretaña be gure kontra, osea. Kriston negarra egiteko gogoak. Bretaña gure kontra, txabal.
Osa, gaina Bretaña, tío. Ni pilo bat gustoko daukat Bretaña. Mercenarioak kontratatu behar. Dirutxarekin. De banda katalana. Katalanekin, gauen Diogenes. No, tío. ¡Venga ya! ¡Venga ya, tío! O sea, hasta airerik, bez. Psst. Keneko digute egora, benetan. Eta hemen behira basi digute. Hala, venga, emango dizuete egora, porque total... Ah, no, estoy cumpliendo rendir. Cuando lo veo por ahí, afuera. Snakes, o sea, toca sentsuri guda. O sea, benetan. Lurralde bat da, ez naiz... Oye, ¿qué? Sí, baina hau gurekoa da, osea... Beiz da joango... Epa! Vale, ondo! Taren hauek be! Joder, leche. 2000 soldado. Venga, zuretzako. Tako ez diguzuela... Es que... Encima esto... Macho, osea... Tako ez digute lagunduko, así que... ¿Qué más me da? Es que flipo, cabrón de Castilla. Benetan. Estan nazka ematen naute Castilakoek. Benetan batzutan kriston nazka ematen dute tipo hauek. Zuretzako. Eta zako. Ja, zera. Prestigio galdu egin dut. Kriston puta bat dala. En fin. Kago en la leche. Baina hau laguntzen diet. Nik ez dut ulertzen honena, tio. Ez dakit ez da hile edo. Komplot bat egiten, me cago en la hostia. Osea... ondo ez nahi inon laguntzen. Que de puta madre. Afuera. Zenbat urte ditu tipoa. Berrogeita eta guk. Eta bederatxe bera baino gaztago dara. Así que... Zirik irauteko, principios... Aukera gehiago deko. Así que... Hortz. Pero un soldado aquí no se gaituzte, venga, esa tío, benetan. Flipago egiten dut, batxutan hau bilena flipago egiten dut. Batxutan hau beren pentsatzen dut berena dela beregan atxa Iberiar Penintzula dana, eta arazoak kentzen dituzu.
Apai, apai. Este lautzen diete, baina, bueno. Ondo. Apai. Matxinada zabaldu zen taberna. Ah, eta hauen kontra ez diguzu laguntzen? ¿Qué me estás comentando? No, esto onartuko baina bueno. Eta besteak bez esto onartuko. La paz sea contigo. Proponemos una paz blanca abajo. A ver, zer gertatzen da honekin. Vale. Es que este tío está soldado, chaval. Es que ezin dut beste ezer egin. Es que ezin dut beste ezer egin. Orain adibidez hauen kontra, kontratatu dezaket, baina mantentzea kostatuko zait. Vale, ez dut ez ere, vale, ondo, osea, ez didate esertako balio. Osea, mercenariak bar ditut, bai edo bai. Momentuz hauekin. Momentuz, claro, es que... Hagan nabil. Soldadu gabe utzi naute, entre unos y otros. En fin. Zendi gaztelakoarena batzutan, benetan ez... Osea, eta honena ya ni te cuento, osea, ulertezina da. Ez dut ulertzen tipo honena. Gaina nik lehen laguntzen jat eta... Osea, ez dut ulertzen. Eta, osea... Ulertezina. Se ha revuelto esa bestia. En fin. Epa, bi soldadu gehiago. Bi soldadu berekin ez dut asko egingo. Lagu mila joango gara ya, porque total... Osea, go batetik atera eta beste batera, osea, benetan. Venga. Orain besaiatuko naiz behatzen mercenarioekin bat, hauen kontra. Igual hau pizkat luzeago geratuko da, baina bueno, nahiago dut pizkat luzeago geratzea eta dena ja guda gabe ustea. Ez hemendik. Ona. Hostia, hauek ona. Bai, lasai. Sokona. Gure armada be, aterako ditugu. Gure armada txikia. Neseta asko, soldatu asko ez izan, ba bueno. Jamás estaré satisfecho. No.
Vale. Irumia ditugu jo da hemen, hauen bila, pero ja. Osea, hauek kendu nahi ditut erditik ja. Haueko na. Armada hori kendu nahi dut lehen bailen, erditik, armada maltzur hori. Nahiko luze geratuko da, Hau, 30 minutu dara mago, hau nahiko luze geratuko da, eta barkatuko idazue, nahiko nekegarri izan daitekelako, baina hau kendu nahi dut erditik. Amaitu baino lehen. Bila. Hau ahalik eta lehen kendu, hobeto. Vale, ongi. Zuenor gure kontra, momentuz, vale, ongi. Oia, biak atxilotuta eta bar, ba... Hostia! Uste nu laguntza beharko duzuela, Ah, ba ez. Vale, ongi, ez. Vale, ba, ona. Zuek, ona. Ja, nahiko justu geratu dira, Baja nahiko txu izan dituzte. Fuera, eta orain, onan akatzen amaitzen dituzu, Vale. Ondo da gauza. Momentuz. Irurunda laro, ez ditut ikusi. Makusi, zer ikusi gauzatzo bat. Eta ze gauzatzo da? Zer du da? Zerak eta horren, ostia. Ona. Hemen batu eta hau zaituko gara katzen. Ongi. The Binding of Isaac. Quizás, zaituko gara. Gaztela hauei deklaratu diegu da. Paz Blanca. Vale, onartuko dugu gaztelagatik, ez dudalako nahi gaztela sartzea. Bestela ez nuke onartuko, lan ja gehiago, baina bueno. Lan ere atxilotu dugu, beraz ongi. Hau jakatuko ditugu, nendeko largo eta zen, nahiko ondira bazten goaz. Fuera, perfecto. Ja, hau, ja, badago, ia. Ez du nartuko alanda ere. Vale, nahiko ondo atera gara, hemendik. Ezkenean. Posten nao, porque, ufa. Nuen guztiak nirekin ikusten egia esan da. Vale. Berrogota lau egun. Bere gauekin. Eta... Tamar egun. Ia bete bat. Malau, ba, listo. Ez du odolostegi horik behar. Ongi, ale. Ba, listo, ba, hemenik usten joango gara, lagunok, espero zuen guztuko izatea. Guztuko izan baduzu bak, izan behar duzuen. Barkatuen luzea izateagatik zaio hau, baina hau kendu nahi duen erditik, holan ja kendutan neukan. Guztuko izan baduzu bak, izan behar duzuen, eta interesatzen bazaizue jarraitu urrengo saioetan,
Eta esterik gabe, urrengoko zein ikusiko gara. Zaindu, agur!